Kaixo ibo naiz, Sarobiko monitorea, eta ingo dugu gaurkoan pilateseko saioa, baina erdi maileko entzat zuzendua. Ez dugu materialik erabiliko, hasiko gora beroketa txiki bat, bai? Ordu jutezate kolokatzen honek gerrein parean, pixkata hanka flexionatuta, bizkarra zuzen, bularra aurrera eraman, eta sorbelak atzera. Hartu arnazela zeltsu urretikan, poliki, tripa puztu gabe, unsaitxak irikitzen, ez zuten gehiago, unsaitxak izten, hagotikan askatzen, duzuten bitartean. Bai, mantxo. Harri horrazketa konplatzen, gelo eta sakona, arran sartzeran, hasi esku bat igotzen, arras egotatzen berriz beraka. Bestan gara berdina, zuzutenan zapaila gehiago urbilu jun jaisten eta aldatu arrasketa, hirugarren berriz bia batera. Jarri dugu din, hasi alde bat mugitzen, denegu bialitan bakarrik ju mugitzen eskuba besteak geliri mantendu. Hori bikuntu sorbalekin, belarrera gehiagi urbildu gabe. Antxagabe bai, hau ez egin bai, mantendu tarte txiki. Hiru gehiago. Urrebalian bia batera topatzen zaizun egotzea, mantendu eskuak goian. Urrebalitan arnasa botatzean, gozat eskuak eramaten alde batera, bizkarra pixkat okertuz. Mantenduak flexionatuta, arnasa hartzen berri zer dira. Besta aldera berdina, gotuzate txandagatzen. Presi gabe, bai? Ziren pixkat okertzearekin nahikoa. Urrebalian, gozat pixka gehiago, okertzen albat zute. Eskuak aldera eraman, bai? Eta jetxa horretikan. Gura zentzen eskua, sorbalak, soak, urrebalian, biribilan sorbalekin bai, arrasketazun gabuz aurrera atzera, binak abanak anez zute bezala, baina zen bali mazateen horabitean jarraitu. Kontatzen pare bat alditan, eta gero, kontrako aldera. Horrak egiten nahi bazineten batzerak, galdean antzit. Saitzen poliki sorbalak eta hanka pixka gehiago erigitzen. Gora, seteiak egiten, bai? Hartu arnaz lasai, botatzen, azten gera besoak zabaltzen, eskuak kolokatzen sorbalen paraino, eta gero, beraka flexionatzen. Aldatu arnazketa, goraka sudurretik hartu, hanka luzatzen dira guztiz luzatu arte, eta besoak itxi, berriro berdina. Bereka bota hotika, bizkarra zuzen mantendu, momentu guztien zehar, eta goraka, hartu sudurretik gehiago, belaunen paraino jetxi purri bai. Eta azkeneko aldean mantendu besoak urrutzen moduan, eta hankak itxi. Oinak errein parean, bai, hartu arnaz lasai, eta botatzen mugara bizkarra biratzen, buruan mugitzen. Aldugun arte. Hartu arnaz lasai, eta erdiraka. Beste aldera horrein, berikatzen dugu. Poliki erdien gatzen gera, hartu arnaz lasai, arnasa botatzen itxi esku bat, eta kontrako belauna altxa. Arnaz hartzen, jetxoino lurrera, eta eskua sorbalen paraino. Besta aldera urdina, eta hirugarren berriz, oin bultetan. Arnaz hartzen eskua gora, sorbalen paraino, eta taloi bera. Konfluitzen bale mazate, lehenengo jetxi esku bat, eta ero kontrako hanka, altxa. Oina pixka eta lurretik antxatzerekin ekoa. Besta gara berdina. Mantendu taloi lurrean, eskua sorbalen parean, hartu arnaz lasai zurretika, botatzean. Eskuak urbiltzen bolarra parean, eta arnaz hartzean berriz urruntzen. Lehenengo aldean bizkarra zuzen, urrengoan biribilduta. Bai? Mantenduak apiska flexionatuta, azkenean mugimendu berdina besoekin, arnasa botatzean urbildu eskuak, eta arnaz hartzen berriz urrundu. Beste gaitzen ekua, bukatzerakoan zabaldu, eta lasaitu bizka besoak.
Urren balian, jungara horrega pixka lantzen, bai? Abiez, ezkerreko hanka flexionatuta. Lau saildiz, arran sartzean hurbildu kontrako eskua, belaunera, eta arran sartzen urrundu. Bai, urrunterako jutezete zabaltzen. Hanka azkarrera eta eskua eskubira kasunetan. Lau saildiz, bai? Bitartean beste hanka, lurrean apoietuta gazutena, pixka flexionatuta, lumbarrak babesteko. Bale, bukatzerakoan, jetxi horian lurrera, asetu pixka bat, eta gutenak kolokatzen bestaldera. Prezotenan aso urbiltzen, arma sartzen zuten bitartean. Otatzerakoan garriz urrundu. Horrega ez gautziko, fikatzen zate, pareteko puntu batean. Jun poliki-poliki mugitzen, bai eskua, bai hanka, kontrakoa. Lau alezin zuten bestaldean, horrein kontan beste lau, nahi? Bi aldeak konpentsatzen. Bukatzerakoan jetxi, lurrera, hartu lasai, eta horren balean hasiko gara rolarrekin. Presaten arroan sabotatzen makurtzen burua, biribiltzen bizkarra, atratzen ipurde kanporaka, eta eskua berak eranguta. Urbiltzen lurra, eroz eta gehiago. Zututen gehiago jetxi, hartu arran lasai, gelirik, eta arran sabotatzen goraka. Roll-up, biribiltzen bizkarra, hartu arran sabotatzen kontuz buruekin poliki-poliki mugitu ez mareatzeko, eta roll-up bukatzean hartu zu horretikan. Berri berdina, mogoen da eskatzen abatikan, eskua behien agazutenan edo rolak bukatzean, hartzen zute zudurretik. Beste da, azkenekoa, kasuntan rola bukatzean, mantenduko ditugu eskuak behian. Ez bagera kapaz ikutzeko lurra, ez kezkatu, mantendu airean bestela. Bianka batera luzatzea, hai? Saitu golik eta denbora gehien irauten. Presetenen arnaz botatzen, luzatzen hanka, tensio pixka bikitan edo zerna hartzeko alea. Nekatzean edo hartu berzuten airea, toleztu lanak, batxe pixka hartu, eta berri presetenean beste zerikara bia batera berriro, baina zaitu horrein kontan pixka gehiago irauten. Tensio pixka nabetzekin nahikoa, Egin nabetzen bat zute, askatu. Toleztu gularen bukatzean, aktorno zen zai, eta bukatzean, bukatugu beroketa barkatu, rolakekin, goraka. Horrezkoak urruntzen, geroz eta gehiago lorretikan, kontu dizburua altxatzen, bizkarra biltzen, zuzen mantendu arte. Vale? Beroketa bukatu egunez, hasiko gara atal naguserekin, jarriko gara lau hanketa, bai? Eskuak, sorgaren parean, belaune gerrien parean. Eta arte txiki belanken artean. Eta jugo gara katua, bai? Katua egiten. Arra sartuta gero, botatzean, sartu buru barruaka, behiratzen gorra, bide ibilu bizkarra eta horbelu zapai. Bogortu pixka zabela. Mantendu denbora batez, arra sartzen berriz, atripurde kanporaka, zuzendu bizkarra baita buru telepoane. Burakin, gehi altxagabe, pixak altxatzerekin ekoa. Berri berdina, saitu mantetzen besoak luze, saitu flexionatzen lanik eta gutxien, ez bakarrik esakratzen, bizkarra benuntzen baita ipurdea kanporateratzen ere, arna sartzen, iruzpala balitu, bai? Urbilu elik eta gehien bizkarra zenbaia, eta mantendu tarte txiki bat belarri eta sorbalen artean, Bale, urre balian, junko gara mugitzen ezkerreko besoa, gero eskubiko hanka, eta gero gizatia, bai? Arko nazan asai, arrasa botatzen eskua ego sorbalen paraino, arrasatzen jetxi lurrera. Arrasa botatzen luzatu hankatzera, gerreen paraino, onri, arrasatzen bera. Eta dugarrenean, bizatiak. Gero, eskubikoa, gora, arrasatzen bera. Ezkerrako hankatzera, hori horrekin parede kutunen atzunte bezala. Bale, lausai aldiz errepikatzen dugu. Begira lurrera, burua eltsa gabe.
Hanka luzatzean atzeraka edo besoa kontrako besoa aurreraka, gogortu pixka zabela, bai? Eskua edo kontrako hanka, besterakoan berriz, hasi. Poliki jaitsi, mantenduko dugu guain bezala. Esku bat, luze aurrean eta kontrako hanka atzera, bai? Eta hankarekin gogu bilibila, barrurako kanporaka. Gogortu du zabela, alik eta denbora gehien irautu. Zaitu iraute. Nikatzen ezin zuten gehiago, arrasartu barra zute, etxi lurrera, bai? Eta bestanera berdin. Venga bakoitzarekin, bat barroka bestea kanporaka. Yo. Eta bestarekin, azkenkoa. Atez ezazuna, bai? Ezkazkatu zuazezua etatzen bili-bila. Eskuak apoiatu behian, beroen herri parean, eta jungo gara, hanka bat, flexionatuta gora eta bere bat, bai? Artorraz lasai, arrasa botatzen, gorak eraman oina, arrasatzen, bera. Lauzean esku kontatzen, mantendu hanka flexionatuta ginean, eta ingo dugu zubia, bale? Bakarrik apoiatuta hanka batekin, ordu kontu zartu lasai, botatzen sartu buru barruak begira zilborrera, altxa belana lurretik, eta jun luzatzen hanka. Hartu lasai, baratu arrasa botatzen jarretu, arras hartzen barriz, beraka. Lauzei aldiz, bai? Ez magan zuten mankatu hanka ginean, bera eraman. Berri errepikatzen dugu kontesor batekin, eskubuturrekin. Baretuko zute karga gehiago hanka horretan, kasuntan ezkerreko nire kasuan. Iruzpala balitan piramidea egiten, hor bai jartu arnasa botatzen, hartu hor zutenan, hasi behar. Lehenengo flexionatzen hanka, belona apoiatzen lurrean. Bai? Zuzatzen bizkarra, baita burueteleko ere. Bale, ingogu berdina bestaldea. Eskubiko hanka, baratu ezkerreko hanka, flexionatuta girean. Arrasa botatzen goraka, lauzei aldiz, arras hartzen, bera eraman belauna. Baina, lurra ikutu gabe. Arrasa botatzen zaitu alik eta goren ematen oina. Gero lau aldiz imatuten, hori dunden beste nago, bai? Mantendu oina flexionatuta girea, eta azten gara piramide egiten, bai? Hartu arrasa lasai, botatzen sartu buru barruaka, begira zilborrera, altxa belauna, eta osatzen triangulu bat. Denbora bat ez egun da gero, hartu arrasa lasai zurretik eta beraka, poliki. Iruzpala baletan, bai? Ez dute jarrain egin berrekan, Ako ez ezun herrimoan ez dago presika. Eta edozein hariketarekin mina edo karga gehiagin abaitzen mazute, gelditu eta atxen pixka hartu. Bere kasuan bestela behi azkenikoa. Bukatzerakoan hankak lurrera, eta natuko gara egoeraz, bai? Jarriko gara etzanga buruz gora. Eskuekin. Hasiko gara esku batekin, gero kontrako hanka, eta erugarrean bizatira, bai? Lehen dugun bezala, baina kasuetan etzen da buruz gora. Abiz, ezkerreko eskua, eskubiko hanka, bai? Hartu arras lasai, hasi baina lehenago ondo apoiatu bizkarra, eskapurak eta burua estrelien gainean, edo lurren gainean.
Arrasatuta gero botatzen, azten gara, igotzen eskua, baina omoplatoa lurretik altxagabe. Arrasatzen behar. Gero, gogortu bizka berriro zabela, baina kasuntan, eskubiko belana urbiltzen bularrean. Arrasatzen berriz, eskubikoina lurrera. Eta igorrenan bizatiak. Jarretzen dugu berdin, Jarretzen dugu ezkerreko eskua, eskubiko hanka, eta bizatiak gogoitzen. Igotzen da, ez dena bidore berdinean, kontrolatzen ez bakarrik arnasketa baita ere mugimendua, eta bukatzerakoan mantendu hori baina, esfaluzak reflexionatuta. Bai? Ordu, gara eskuarekin atzerak eramaten. Arrasa botatzen atzera, arrasatzen aurrera. Eskubiko hanka, arrasa botatzen. Luzatu aurrera baina, ikutu gabe lurra, teruarrenean bizatiak. Ezkerreko esku atzera, eskubiko hanka aurrera. Berriro berdina. Urruntzerekoan, bai esku edo bai hanka, bai esku edo bai oina ahotikan askatu, urbiltzerako berriz, zurretik hartu. Hiru edo. Eta bukatzerakoan mantendu luze, eskua atzean, eta hanka aurrean. Hartu arrantzela zai, botatzen altxaburua, eta biribilerdia urbilduta flexionatutako oinera. Bai, arranz hartzen, gaitxiburua, eta biribilerdia atzeraka. 6 aldiz, bai? Hola, soi aldiz, barkatu. 6 aldiz, bai. Esku aurra, goraka edo beraka begiratzen. Ez dute bezala mantendu hanka luzeo, taloiekin lurra ikutu gabe. Bazte bai, azkenekoa, eta bukatzerakoan, jaitsi eskua lurrera lasai, hanka flexionatu, eta bera. Igu berdina, baina kasultan, mantenduko hanka hori luze oki barrean, flexionatu dugu eta jarriko dugu kontrako pelaren gainean, bai? Eta eskua hori, hartu arrasela zaigu, zubia, arrasatuta gero, botatzen biribilu bizkarra, baina pelbizan mugitu, bizkarra lurrean akuetuta gor sabela, eta fonaltzatzen bizkarra. Derria barkatu, eta gero bizkarra. Oroian hartu arrasela zai, botatzean, ongora beraka. Poliki, eta gaune bizkarra solda opetuta lurrean hartu arnasa zurretikak. Berdina. Besta izanikoa. Eta horrekoen daudenean, hartu arnasa zai, eta saitu balik eta denbora egin iraten. Arnasa botatzen bitartean, gure izak egin ez, besoekin bat aurrera beste atzera. Koordinazio pixkat bi besoen artean. Ezin dugun ere hartu arnasa zai, eskua sorroren parean, mantendu berria airean, eta berriro botatzean, eta aurrera beste atzera. Azkarregi mugitu gabe, hori gatzea galtzeko, bai? Eta arraskaren kontrola ez galtzeko ez da. Biruspala baletan, bai? Eskuekin lurretu gabe, bukatzarakoan hartu arrasela zai, eskua sorroren parean, eta botatzen jetxigi bizkarra, berria, azkenik eskua. Bale? Jugora aldatzen. Jugora eskubiko eskua mugitzen, ezkerrako hankarrekin batera, bai? Horren hartu arranza lasai, eta arranza botatzen, jugora eskubiko eskua gora karamaten, arrasatzen bera. Gero ezkerreko beranak gurera urbildu, gortan isa zabela, eta arrasatzen bera hori, hirugarrenen bizatiak. Berriro baina, omoplatoa altxagabe, omoplatoa momentu guztietzean, lurrean pegatuta buroa ezela. Hiru gehiago, eskuekin zapai mazunte bezala, eta hirugarrenen mantendu, besoa luze, hanka flexionatuta. Urren olian, mugora,
Atzerak eramaten, gogortuta pixka zabela. Arrasazten aurrera. Eskubiko, egoera bizkarreko hanka. Luzatu eta flexionatu. Hirugarrenean, bide batera. Ondezate gorputza pixka luzatzen, diagonalean. Holik izun erritmoa. Edo zein errekitarekin mina edo karga gaiekin abitzen bazuten gelditu tatxena. Hiru gehiago. Luzatu errekitari besoa, hanka bezala. Eta bi atalak luze. Hartu arrantzela zai, botatzean, altxa buru eta bere erdia, urbiluta, taloida, bai? Gaitu mazuten karrega egin buruan, lepoan, mantendu behien, jarraitu bakarrik mugitzen, biribil erde eginez, aurreratzera besoarekin. Leno, bezala, 6 aldiz, 6 aldiz emazute, horren duten beste 6, bai? Luzza airean, besoara airean, baina mugitzen, hanka geldirik, beste bai azkenekoa. Bale, bukatzerakoan, besoak luzatu, eta uten gara kolokatzen ezker koina, eskubiko belamen. Berriro zubia, bai? Altonan sasai, botatzean, berrizan mugitu, gortu zabela, altxagarria bizkarrare. Hor baina tornaz lasai, botatzean beraka. Poliki bizkarra. Lehenengo horren guztia mana eta azkeni garri. Bizkarra oso ondo apiotuta gazuten urren tornaz lasai. Barrero gina. Iruzpala balita, mai gora bera. Nire kasuan leheno hiru alizitu dudanez, hau da iguarrena, hor bain galditu gana ez. Hartu arnaz klasai, eta arnaz botatzean berriro gura izar bat, aurre bestatzera. Denbora gien aguantatzen, ziruzuten gehiago eskua sorban eparen, hartu arnaz klasai, botatzean, berri mugitzen, zuten mantendu garria irean, jaitxela zei, bai? Edo oina beraka eman. Ez da bai azkenekoan, ere kasuan, lehenu hiru aldizin dudanez. Ez dela, lehenu lau aldizin bazute, lau aldiz, Airean pixka mantentzarekin garria nahikoa. Bale, botatzen, eskua sorbaren parean, hartu naslasai, botatzen, jaitxi bizkarra, garria, eta azkenek eskua. Baita, oinaren, bai? Bale. Mugora, arrastak eramaten hanka, bai? Hanka bat. Hartu arnazala zai, botatzean, botatzean hanka luzatzen, eta bukeran taloian zen. Arranzatzen punta, flexionatzen. Lehenengo aldean hanka bat. Gero besteare, eta iguarrenean pixka gehiago gortuta, bila batera. Horazten pixka, oinakin, alik eta bien, behatziko daekin, eta edo lehio ikutu nahi bat zinuten zela. Hiru eio. Eta bukatoreko mantendu hankak luze. Mantenduko dugu hankak luze eta hasiko gara altxatzen taloia lurretik. Hartu arrasela zai, botatzean altxa oin bat urbildu zapairanik eta gehien arrosatzen bolikik beraka. Batez ere beraka, besterekin berdina, hirugarrenan biak. Batez ere beraka gantekan kontrolatzen hankaren mugimena, ez utzi hortzen hankaren pixu guztia bat batea. Bia batera igotzea kontuz, gortu horzuten pixka gehiago zabela, bai? Lumbarra babesteko. Hiru gehiago. Zona erbalas ez dago presik. Ez iman zute luze mantendu hanka, flexionatu pixka bat, bai, benaulak. Eta iguarrenean oinek goia.
hankak luz edo flexionatuta pixka. Vale? Eskuak ondo apoiatu lurrean, arrasatuta ere botatzean, gogora, bi hanka batera atzerak eramaten. Bai? Oinak hurbiltzen lurrera eta altxatzen gerrira pixka lurretik ere. Hartu arrasa lasai, bizkarra eta gerria apoiatzen lurrean, oinak hurbiltzen zapaika. Lazo aldiz, bai? Batez ere gogortu ondo zabela, bultza txiki hori lortu alitzateko. Mazete kapaz ikutzeko oinekin lurra, bai? Atzeran amatean, bai ikutu lase. Baina kontuz, balonak hurbilu gabe arpegia. Bale, momentu batean gatzen gara postura honetan, hankak luze esku oinak atzean eraman da, hartu arras lasai, botatzean jungora polik-polik irikitzen hanka. Arrasatzen iristen. Bestaldera berdina, eta iguaranean, bila batera. Berre berdina zuen ritmo lasai. Hiru ello. Zuen ritmo lasai eta operesikan. Batzerekoan, atornoz lasai, eta botatzean, polik bizkarrak hor neguzia banabanan apoiatzen lurrean, gerria ere. Eta hankak nazute betzela, luze da flexionatuta, bai? Nazute pixka flexionatu lasaitzeko. Gora, eskuatekin, arrasa botatzean, atzerak eramaten, biribil erdein da, baina iretika. Arrasatzen berriz, aurreraka. Eto, eskua mantuten airean, bai? Mugimendua edo balideak azutena. Eta iguarenean, bila batera. Atzeraka bota airetikan, aurrera berriz, ahotikan. Baratu, atzeraka bota ahotikan, eta aurreka berriz, zurretikan hartu. Hiru ello, zuen errikoa. Eta bukatzerakoan eskuak apoiatu lurrean, bai? Hankak luzatu, atorraz lasai, botatzean atxaburua eta hurbildu bizkuak oinetara. Arrasartzen berriz, burua bera, eskuak jantzera, lurrera ere. 6 aldiz. Bueno, eta altzatzerekin nahikoa, Lego bezala, nabetu mazute karaka gehiakin, zonalde horretan, burua mantendu behin eta bakarrik luzatzen besoak, hurbiltzen eskuak aliketa gehien oinetara. Eskuak lasaitzen, jaisten. Hartu naz lasai, botatzean jaitsi hanka bat, arrasatzen gora, bestaldera berdina, hilgorrenan, bila batera. Piskat jaisterekin nahikoa, ezin batzute luze mantendu, piskat torresterekin belana, ez atzen bertatzen. Batez ere, zendu barzutena da, zaino batzute lumbarralea. Bukatzerako antolzu pixka belanak, nahazuten bezala, hanka flexionatuta edo luze. Ego dugu azken ariketa. Bai? Azken ariketa eunak. Horren eskuak mantenduko dugu airean, altxako pixka burua, eta jungo gara, 5 segundu kontatzen buraekin, eta astitzen bitartean eskua gora bera. Ahotik gara, askatzen dugu bitartean, bai? Torraz lasai, eta azten gara. Torraz lasai, mantendu gortuta zabera, Bale, gogu beste 3 aldiz.
Hartu lasai, parkatu ingo gu, hiru aliz, hau da bigarrena, azkenekoa. Da bukatzekoan, pentsuzkoa lasai, gatu zaitezkete bolita moduan edo gorputz osoa luzatuta, bai? Gutezate, gorputza lasatzen zegoen ja pasako gara, hau izan da azkeneko ariketa, orduan pasako gara ja lasaitze pasea, lakaziora, bai? Hartu arnasa zurrutian lasai, pulsabela puzten, eta gaien, arresketa eta sakona, burua mugitu aina batera, gero estera, buruaren egazutenean zizku burrak oinak, barrurak kanporaka mugitzen, bestaldearen, hasi pixkanak ere muturrekin irikitzen izten, edo puntetarrainak estarenekin. Edo esku horrak kanpora eskutzatzen dut eta erakusten. Poliki muturra lasaitzen, eskua pelan atzean. Ireke biek altza pixka burua, eta bultza txiki batekin eseri eta utegera aduktoreak luzatzen bai. Ue moduan hankak, bizkarra zuzen zudurretik hartuta, hasi askatzen hautikan, beribiltzen bizkarra, mankotzen burua eta urruntzen eskuak, alik eta gehien. Arra sartzean jaso eskuak, altza burua, eta bukatzen zuten bizkarra zuzenak. Berera berdina. Horregalitan bikiak edo eskritibila jun luzatzen bai. Makurtu gure beribilu bizkarra eta jun eskuak urbiltzen oin batera. Nahazute jau bikiak luzatu, jun erakusten taloia bai. Kanporaka. Bestalde berdina. Bi adizate bakoitzeko, baina txandakatuta bai. Gazute oina tensiopean, nabetu guztute gehiago terrenatzeko aldean, bai. Bazate kapazak eskuekin oina ekutzeko, ezkezkatu urbiltzen zaztenean, tensio pixka nabitzekin ataloitako batean nahikoa, bai? Zegiago behartu. Halo, batzerakoan itxi, mantenu ez dute luze, flexionatuta edo gurutzatuta. Esku aurre kanpora begira, bizkarra zuzena, hartu aliketari gehiena, eta botatzean makurtu gura biribil bizkarra, luzatzen besoak. Eta zuten nahi guztia teatzen, kanporaka poli, pixkaneka. Bi aliz, aldo bigarrena, zuen herri malasa ez da persikan, kalte txiki bat belar eta sorbalen artean, bukatzerakoan urbildu eskuak bularrera, jetxi eta banan. Eta mendik aurrera, arrasketa zuen kabuz biribiak, beroketan induzten bezala, sorbalekin aurrera atzera, binaka banaka, hasi norabide bat eta gero aldatu kontrako aldera. Mugitu. Sorbala lasaitzean, urbildu belarri bat, urbileko sorbalera eta lebereko eskua gora. Lepoa, kasu honetan, nik uste nahi nezen ez burua ezkerreko eskurekin, nahi duet eskubialdean, lepoaren eskubialdean. Tensio pixka. 10 segundukin nahikoa, Tempora pasatzean, eskatu, burua lasaitu mundu batez, eta bestaldera berdina. Buruekin barruraka markatu eta eskurekin kanporaka. Azkenik, bizkoa gora, makurtu burua eta tensio pixkat esku eta buruaren arte.
bukatzerakoan eskatu eskuak, altza burua, eta honekin nahikoa eskerrik asko eta aurrengo arte.